Animalien alfabetoa. Ea lortzen dugun alfabetoa osatzea animalien izenekin. Nik letra bat emango dizuet, da zuek pentsatu behar animaliaren bat letra horrekin hasten dena. Ondoren, nik nire proposamena emango dizuet. Goazen ba? Pentsatu animaliaren bat A letrarekin hasten dena. Azeria. B. Basurrea. Animalia bat D letrarekin hasten dena. Dortoka. Pentsatu animalia bat E letrarekin hasten dena. Bat baino gehiago okurritzen bazaizu bota. Erbia. F. Flamenkoa. G. G letrarekin hasten den animalia. Gorila. H. Hipopotamoa. Ezagutzen duzu animaliaren bat I letrarekin hasten dena? Iguana. Jota. Jaguarra. Edo jaguarra. Ba aldakizu K letrarekin hasten den animaliaren bat? Koala. L. Hau pixkat zaila da? Lanperna mursua. Pila gustatzen zait animalia hau. M letrarekin hasten den animaliaren bat. Marrazoa. N letra. Oh, narbala. Ze polita narbala. Zetazeoa da, delfina eta balea bezala. Honek trampa daka? Badira bakarrik bi animalia mundu osoan einerekin hasten direnak. Horietako bat ñandua da. Ostruka modukoa da. Oh! Otxoa. P. Pingüinoa.
Hemen trampa pixka bat egin behar izan dut. Ez dago animaliarik R letrarekin hasten direnak. Baina badago ardi mota bat rasa deitzen dena. Rasa ardia beraz. S. Sugea. T. Tukana. Ezagutzen duzu animaliaren bat U letrarekin hasten dena? Untxia. Ube bikoitza. Hau ez da erraza, Nik interneten bilatu behar izan nun, egia esan. Baina badago, badago. Ualabia. Ixa, ze letra polita, baina hau ere ez da erraza. Ez dira animalia gehiegi ixarekin hasten direnak, eta gehienetan izen teknikoak dira. Baina, ara hemen bat. Xibarta. Y-arekin hasten den animaliaren bat? Jaka. Azken letra. Animaliaren bat zetarekin? Zozoa. Letra guztientzako aurkitu alduzu animalia bat? Eta konturatu zara letratxo batzuk falta direla? Zen letra falta dira? Beno, hurrengora arte, agur!